www.radiovoce.info. Euskal Unibertso den-dena, ala ez, nik baietz esango nuke. Tira laguno, konturatu orduko korrika badator. Euskal Herriko hiri, herri eta osoak laster batean korrika zeharkatuko ditugu. Korrikak zapaltzen duen herri, auzoak, baiarak eta toki guztiak euskararen hiriburu bilakatzen dira. Bueno, guk horra ekan badaukagu idatzi bako lege bat, eta da, maitzen den herri aldean hasiko dela urrengo korrika. Berez, Nafarroan hasi behar zuen korrika honek, baina gero garez ere ez da kasualitatea izan. Azken batean, Izarbeibarren euskaren aldeko urratzak eman dira azkenen urteotan, eta neurri batean ere, garez eta Izarbeibar osoa omentzeko eta haien lana eskertzeko modua ere bazela pentsatzen genuen korrika bertan astea. Euskal mundu, euskal akariak, horrengoan erreza, klika. Egunerokotasunetik ateratako terminoa da eta jarduera da gainera klika. Zenbat alditan egiten dugun klika, adibidez. Begiekin klik egiten dugun gunean zer erranen. Guretzat klika hiru gauza dira funtzean. Bada, klika egitea da euskara aukeratzea, euskararen autua egitea, bai? Aukera librea izatea, baina euskararen autua egiten nahi dugu jendeak. Eta klika egitea bada ere euskara ez dakienak euskara ikastea, euskara dakienak euskara erabiltzea eta zez izanik ez, azkenean nor eragile asko eta asko daude eta guretzat klika ere bada konpromiso bat hartzea euskararen berreskurapenean Euskal Herri osoan. Saiatzen gara alik eta leku goienetatik pasatzea, eh? Saiatzen gara beti ere herrialde bateko eskualde guztiak ikutzea eta hori ere Nafarroan gertatzen da, ez? Herriberan egongo gara, Bortzirietan egongo gara, Pirineotan egongo gara. Beraz pentsatzen dut korrikak ibilbide luzea eta zabala egiten duela Nafarroan zehar bai eta helburua pues betikoa da, apurtzo bat hori, sustapen kanpaina erraldoi bada korrika bera eta zer esan, pues bueno, 40 urteta gero oraindik ere korrikak eta ekak diru premia daukate Maulen, Baionan, Tolosan, Tuteran, pues eskolak berdin emateko, kalitate berbera emateko eta gure ikaslei zerbitzu berbera emateko. Importantea da instituzioen laguntza bai, azken batean euskaltegien sektorea oraindik ere era bat erregularizatu gabeko sektorea delako eta pentsatzen dugu pues oraindik ere tristea dela, zuk zure herrialdean zure hizkuntza ikasteagatik ordaindu behar izatea. Egun nahiko genukena da, bueno, pues euskara ikastea behintzat doakoa izatea mundu guztiarentzat eta euskara ikasteko baliabide gehiago jartzea denok batera eta hizkuntz politikan normalkuntzan urratzak ematea be instituzioen aldetik.